Behin batean, ate ama bat bere abian zegoen arrautza gerotzen. Hau poza, nire kunak laster jaioko dira. Baratoz, ari dira, jaiotzen ari dira. Diratetxo politak, musu, zein politak zarete. Baina arrautza bat, kaskatu gabe zegoen. Ama harriturik zegoen. Arrautza bat kaskatu gabe dago oraindik. Zein handia den eta zein oskol gogorra duen. Krak. Kaka, hau ere jaiotzen ari da. Amatxo, Ama aintzirara eraman zituen bere atetxoa. Mal guztiek barre egiten zioten atetxo itxusiari. Itxusieria zara! Okay.